2025 urte emankorra izan da zientzia eta teknologia arloko albisteetan. Egia da, beste arlo guztietan bezala, Ameriketako Estatu Batuetako presidente Donald Trump saiatu dela protagonista izaten. Ezain justu aurrerapenak bultzatzeagatik, baizik eta oztopoak jartzeagatik. Baina oztopoak oztopo izan dira lorpenak eta haietako bat jarri dugu Elhuyar zientzian osatu dugun zientzia albiste nabarmenenen zerrendan. Txertoak. Izan ere, Danimarkan, umetoki lepoko minbizia eragiten duten virus nagusiak ia desagerarazi dituzte txertaketei esker. Bigarren lekuan, albiste bat ezain pozgarria. 2025 glaziarren nazioarteko urtea izan da, eta ikertzaileek frogatu dute desagertzen ari direla hasieran uste zutena baino azkarrago eta ondorioak ere jada nabarmenak izaten ari dira. Hirugarren lekuan, giza evoluzioari begiratu diogu eta frogatu dute duela 400.000 urte gizakiak jada gai zirela sua pizteko. Horrek ondorio handiak ekarri zituen gure espeziaren evoluzioan eta horrexegatik aipatzeko moduko albistea iruditu zaigu. Laugarren lekuan astronomia, bera zerrubin behategia martxan jarri da eta jada bidali ditu lehenengo irudiak. Jarraian, CRISPR terapia, medikuntzan hasiera batean itxaropen handia piztu zuena. Jada aurten eman ditu emaitzak eta adibidez, ume jaio berri bat gaixotasun genetiko arraro bat zeukana senda ezina bezala, CRISPR terapiaren bidez lortu dute sendatzea. CO2 izaten ari da azkeneko urtetan protagonista klima aldaketari lotuta eta aurten ere beste errekor bat izan da, hain justu gehien isuri den urtea izan delako. Baina trantsizio energetikoan ere izan dira albisteak eta espero dugu datozen urteetan bide honi eustea. Hegazti gripea eta gaixotasun emergenteak ere jarraitzen dute albistei izaten eta kuantikaren nazioartea ere izan da. Eta Paz Quantum ordenagailua inauguratu dute hemen Donostian. Hori ere zerrendan sartu beharra. Gaza, tamalez, urte osoan izan dugu presente iaz bezala, eta medikuntzan oraindik ez dakite ze ondorio ekarriko dituen, baina jada ari dira ikusten, arlo askotan izango dela kezkatzekoa. Eta bukatzeko, 2026 belardien eta artzaintzaren nazioarteko urtea izango da. Eta horri buruzko informazioa ere badaukazue zientzia.eus atarian.